Arratsaldeon, ongi etorriak crossover telesaien jaialdira, Gipuzkoako Foru Aldundiaren Kultura Departamentuak antolatzen duen jaialdia duzue, Kulturfaktorerekin batera, eta bagoaz aurrera, azkenen aurreko eguna dugu gaurkoa, 5. Bihar amaituko da jaialdia, eta gaur hasteko Santa Teresa komentuan ikusle gonbidatua tartean Jurre Ugarte, idazle, gidoilari, zinemazale eta telesail zalea daukagu. Jurre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon guzti. Zer zaude? Ondo. Tira, ikusle gonbidatuan askotan hasten gara, galdetzen diogu, ze harreman daukaten telesaien kontsumoarekin, zen izan diren telesail kuttunenak, eta hasteko adibidez, haurtzaroan, txikia zinenean, zen izan ziren zure telesail kuttunenak. Esan nahi dut, ni aurra nintzenean, Televisión Espainolak emate zituen telesailak genituen hemen ikusgai, ez? Eta gogoan ditut, aurrak baino pixka bat, ez dakit zenbat urte edukiko nituen, 9 urte edo. Bai, baina gogoratu bertzea ere, bai, orduan. Bai, hori da, Heidi, Marco, horiek zian marrazkibizunetako Nippon Animation edo horiek ekoitzitakoak, horiek oso gogoan ditut, baita ere beste bat orain ikusi ezingo nuena, segurazki La Casa de la Pradera deitzen zara. Gero, beste klasiko mitiko bat, Pipi Galtzaluze edo, hori bai. Hori gero euskaraz ere eman dute, gainera. Ja, bai, hori bihurtu zen, horrek sekulako arrakasta eukizun. Bai, toki askotan. Bai, eta belaunaldi askotan, ez? Belaunaldi askoren gogoan geratu den telesail bat da, ez? Pipi Galtzaluze. Eta zuretzat suposatzen zuen, Pipi Galtzaluzek? Zan liberazio moduko zerbait, ez? Derrepente zeon hor, neska hori, trentza horiekin, eta nahizuna egiten zula, eta fantasia pila bat zeukana, ez? Zaldi batekin bizi zana. Gaztetxo askorentzat zan zerbait, bai, ez? Zuk esaten zuen askatasunarekin lotutako zerbait, ez? Bai, eta gaina neska bat zan. Eta nahizuna, sugurran puntan jartzen zitzaiona egiten zuen neska bat. Eta nik uste hori, ez? Neskontzat, oso importantea zela, ez? Netzat behintzat, bai. Eta gero zeon telesail bat, izugarri gustatzen zitzaidana, eta marrazkibizunetakoa ere zena, Harriketarrak, Los Picapiedra, ez? Eta, nik flipatzen nuen telesail horrekin, ez? Hor emakumeak zian super zurrunak eta emakumei esleitzen zaizkigun rol horiek, nik hau dena, orain teorizatzen den, noski ikusten nunen, ezaten bere momentuan, baina zian super, ez dakit, marzianoak iruditzen zitzaizkidan. Eta pentsatzen ze eragina eukizuen telesail horrek edo zenbat flipatzen ninduen, gero gure punk garaietan sortu gendula talde bat, Bilma and the Kutxi-Kutxiz. Bilma and the Kutxi-Kutxiz, hori zen polita da. Punk talde bat, bai. Neskera bakarrik, Orduan esan nahi da, zan apur bat, buelta bat ematen, ez? Harriketarren Bilma eta Beti uste zala bestia, eta Beti zeuden Kutxi-Kutxi. Gukoi horri buelta eman genion, eta telesail batetik abiatuta, esan nahi dut. Edo inspiratuta, abiatuta ez, inspiratuta, ez? Bai, inspirazioa seguru gero ere aurkituko zen nola beste telesail batzutan, pixkate adinean aurrera eginda, gazte garaitan, zurazki ongo ziren beste batzuk, Colombo, Tenientea, horrelako batzuk. Teniente Colombo, izan mundiala ze. Gaina guatzen naiz, begira ze pertsonaia zan, ze detektibe afrusa eta traketxa zen, ez? Eta beti kasu guztiak zian aberatsak hiltzen zituzten. Ez dakit detalle hori badakizun, baina da gidoiaren oso detalle bitxia, ez? Esan nahi dut, beti aberatsak hiltzen ziren. Eta igualtzen naiz hortaz aritzen ginala gero telesaila ikusi ondoren, horri buruz hitz egiten, ez? Zergatik beti hiltzen dituzte aberatsak. Eta guain kontuatzen naiz, bida, ze bitxia, ez? Eta ez dakit,
telesail horrek dauzka zale pila bat, eta gaur egun ere badago plataforma bat, soilik telesail hori ikusteko. Benetan. Zaleen Columbus inglesez da, baina hor daude, bueno, izugarria da, nik flipatu nun, bai. Eta gazte garaitan, zein beste telesailola? Bueno, gazte garaitan hori, eta gero zegoen bat, ez dakit, zegoen bat, zala izugarria, ez dakit zenbat urte eukiko nitu, humorezkoa Enredo deitzen zen, eta Enredo sortu zuen, hori gerora jakin den nik gidoilari egin nintzenean, ez? Susan Harris izeneko emakume bat zan telesailoren sortzailea, ez? Eta telesail hori zan, bi famili apur bat egina zegoen sitcom tradizionala iraultzeko. Alegia zan, sitcom tradizional baten parodia bat zan. Eta zan super destroy, osea, ateratzen zian zeuden pertsonaia batzuk hor, zegoen ventriluoko bat, zegoen eroa zegoen bat, bi familia zian, baina bi familia ustez perfektuak izan behar zutenak, ez? Sitcom amerikar eta ingles tipikoetan agertzen dian bezala, ez? Familia perfektuak, seme alabak ezakize, eta hemen hori irauli egiten zuen telesailak, ez? Eroak zeuden denak, alteratzen zen Billy Crystal ventriluko bat bezala, Billy Crystal famatua etzanean, ez? Gero zegoen mayordomo bat zala, mayordomo arrazializatu bat, gizon beltz bat, eta mayordomoak agintzen zuen bi familia horiengan, eske, izugarria zen. Eta hortaz goatzen aizu ondo, ze parapila bat egiten gendun. Eta nik uste dena ez nula ulertzen, ez? Bueno. Baina hori. Baina hor gelditu zitzaizun da, Susan Harris gero ere egin zuen Las Chicas de Oro, edo zein gehiago egin du? Susan Harris izan da, emakume telebisailen sortzaileetako bat, gaur egun 80 urte ditu, egin zuen Las Chicas de Oro, bueno, Enredo edo Soap izeneko honekin, sari pila bat lortu zituen, eta da aintzindarietako bat. Ez du inork ezautzen bere izena, baina hor dago, ez? Orduan hori ere, kuriosoa da, ez? Zenei ematen zaion balioa, ez? Ze egileri ematen zaien balioa eta zeintzuei ez, ez? Esan nahi, telesailoi Enredo zan, pasada bat. Zu, gainera, gidoilaria, emakumea eta telebistako gidoilaria izan zarela ere, agian esan dezakezu, bizi izango zenun gizonezko gidoilariei gehiago, ez dakit oi hartzun gehiago eman zaiela emakumezkoei baino, ez? Bai, bueno, hori baino gehiago ere, alegia gidoigintza, normalean ikusentzunezkoak talde lana dira, ez? Eta gidoilari batek egiten du talde batean lan askotan, gidoilari talde batean baino gero da, ez? Produktoaren taldearen parte, ez? Orduan, hor bai, nik hor, errealizatzaileak, emakume gidoilari bati, kasurik ez egin, eta gizonezkoari bai, hori behin eta berriz gertatu zait. Askotan ikusi duzu. Bai, eta hemen ETB-en aurreneko telesaila egin nuenean, hori... Kontatu. Adibidez, hau da... Egin zenuen telesaila ETB-rentzat. Bai, lehendabizikoa. 80 hamarkada izango zen. Bai, eta hori zan, ETB hasi zenen fikzioa produzitzen, nik uste nerea izan zala, nik idatzi nuena, ez nula nik zuzendu, hori esan behar da, sitcom bat zan, ETB hasi zenen aurrena egin zuen nik uste hau da hau, gero zan bieta bat, eta nire Penelopenea nik idatzi nuena, 3. zan, esan nahi dut, eta aurreneko biak ikusentzunezko talde berberak egin zuen gutxi gora bera ez. Orduan, grabazioetan, ni grabazioetara joten nintzen, eta ni oso gaztean nintzen, Osa, 25 urte euskan edo horrela. Eta grabazioetan, errealizadorea jartzen zuen, platoan dago telebista bat, ez dakit monitore bat egoten da, eta orduan jartzen zuen atal bat. Eta lehenengo atala, eta jarri behar zuen atalaren izena, ez? Eta orduan atalaren izena jarri beharrean jartzen zuten Jurreren gauzak. Jurreren gauzak, Bai. Bueno,
Hori gaur egun ez da gertatzen. Eta hori gertatu zen baita ere niri gertatu zitzaidan. Nik uste gizonezko gidoilari bati ez ziotela hori egingo. Ordu nik hori bizi izan dut eta hortzik hasita. Ez dara ez daukago guain ateratzeko ez dakit nola esan akats guztiak, baina hori da sistema baten funtzionamentua. Baina detaile bada, eta gero... Oso esanguratsua. Bai, oso. Eta gero Madriden ere urte asko egin zenituen gidoilari bezala, telesaientzat, eguneroko telesaiak ere idazten jardun zenuen, hori esperientzia hori nolako izan zen? Bai. Bueno, lehendabizi esan behar dut eguneroko telesaiak idazten 2 urtez egon itzala Goenkalen, Goenkalako aurreneko 2 urtetan, eta hortik Madriden formatu bereko telesailak esperientzia oso ona, ze lan egiteko baldintzak oso onak zian, eta hor ikustezan aldea, ez diruak zer egiten duen, esan nahi dut, hemen lan bera egin edoan, zenbat irabazi zenezaken eta ze baldintzatan lantaldean nola funtzionatzen zuen, eta hemen ez. Claro. Aldea zegoen. Alde ederra zegoen. Ez dut esaten hemen, ni hemen, ezin naiz kexatu, nien egon telesailaren ekoiztetxean egon lanean, ez? Eta joan nintzen nik nahi izan nuelako. Baina, claro, lan baldintzak, bestelakoa dira. Orduan hori, profesional bat izan nahi baldin badezu, hortik bizi nahi baldin badezu, hori zaindu ez, hori da engranaje bat, mekanismo bat, ez, eta industria ondo baldin badago antolatuta, horrek ondo funtzionatu behar du ere, esan nahi da soldatak, ez, langileon soldatak, orduan, zentzu horretan, ez dakit gai oso erakargarria den, baina hori da barrunbeak, ez? Horiek dira barrunbeak. Askotan aipatzen da telesailetan aurrekontuek ze eragin daukaten, eta hori hala da. Gero dena dela, hori Madriletik mutatu zinen Euskal Herrira, eta, aritu zera idazle, hainbat liburu argitaratu dituzu, eta telesaileak ikusterako orduan, ze idazten batez ere gidoiak idazten ari zinen bitartean, zangarai bat, telebista konbentzionala deitzen dena, edo egunero, edo astero, ematen ziren atalak, eta gero ja iritsi da azkeneko urteetan beste eredu bat, fikzioarena, streaming plataformak. Ikusle bezala, zu adibidez, interneten eta nola hasi zinen interneteko telesaiak edo ikusten. Zale bezala, ikusle bezala. Bueno, esan behar dut, pirateriaren aurkanago. Aurkanago, egile eskubideen alde nagolako, eta ez dut pirateatzen euskal sortzaile baten lanik ez. Baina ni hasi nintzen lagun batek pirateatzen zizkidalako streaming plataformetan edo zeuden pasatzen zizkidalako, ez? Bestela ez nintzen hasieran ez nintzen sartzen, ez nintzen streaming plataformetako kide egiten, kide edo bezero egiten, ez da horrela. Arpidedun, esara idu. Hori da. Orduan hasi nintzen Lostekin. Perdidos. Astontan ere jende asko aipatu du, Engantzatu nintzen erabat. Nola ere ikusteko modua aldatu zuen telesaila Lost izan zela. Baina gero segurazki ondira gehiago gustatu zaizkizuna. Ez da bidez, Amazonen Fleabag ikusi zen. Bai. Hori izan zen, hori da aurreneko aldia nik uste bazkide egin nitzala, osea, Amazonen egon nintzen, ordaindu nula, nik ordaindu nula. Eta Fleabag asko gustatu zitzaidan. Horrek gidoiak ere onak ditu, Oso gidoi onak ditu, oso onak. Oso onak. Eta gero egia da Lost ere asko gustatu zitzaidala. Eta Lostekin gertatu zitzaidan, claro, Lost astean behin emititzen hemen, eta emititzen zuten estatu batuetan, eta nila sartzen nintzen online, jakiteko, ez dakize, Nueva Yorkeko ez dakize aldizkaritan, komentatzen zuten nolakoa izan zen azkeneko atala, ez? Eta, claro, iristezian berandugo, eta bapatean ez dakit nola izan zen, hemen egontzan etenaldi bat edo horrela, eta orduan ja jendean ikusten pirateatzen hasi izan, Losten zea guztik, ez?
kapitulo guztik, eta ja, engantxatzea. Bai. Baina, pixkat, beste galdera bat orokorragoa, zuk gire gidoilari eta idazle bezala, zuretzat telesailon baten gidoiak zer izan behar du ikusleak ateatzeko? Niretzat pertsonalki izan behar du ahots propio bat, nortasun propio bat, eta gero telesailak dianez, telesaila denbora pasa bat da, ez? Denbora pasa bat da, eta telesail, gehien gustatu zaizkidan telesailak denbora pasatik baino gehiago dute, ez? Twin Peaks bezala, ez? Beste esperientzia bat, ez? Narrazioaren esperientzia bat daukate, ez dakit nola esan. Orduan, izan behar du, ahots propio bat, nortasun propioa, eta gero hori mantenduko duen, hori mantendu behar da atalez atal, ahots hori mantendu behar da. Orduan, ez da erresa, eta nik uste gaur egun dagoen gaindosi, telesailen gaindosiarekin, ez? Kontsumoaren gaindosiarekin, telesail ia gehienak, jotzen dute gidoiaren aldetik, gidoiaren egitura klasikora, eta hoia zinemak aspaldi gainditu zuena, ez? Orduan hori, aspertzen zaituzte? Aspertzen haute pila bat, ez dute zer raportatzen, nire ustez, eta nire orduan hori, ez, gidoia hasiera, garapena eta bukaera, eta gero bi plot twist edo plot point, bueno. Badaude salbuespenak. Badaude salbuespenak, noski, ez dut esaten denak. Abidez, salbuespenen bat, abidez, ez dakit frantsesen bat. Frantsesa, el colapso, la fondement edo hori, bueno, hori totala iruditzen zait. Bai, zergatik, gaina plano sekuentziak dira. Bai, kapitulo bakoitza, atal bakoitza da plano sekuentzia bat, eta gaina kontatzen diguna, kontatzen digu, gure gaur egungo gizartean, zer gertatu daiteken, zer ari dan gertatzen. Nere ustez kontatzen du ja gertatzen ari dana, eta 2019koa da. Eta frantsesa da, eta ez da estatu batuarra, hoi ere, esan behar da. Gaur egun gizartean gertatzen ari dena, eta apur bat muturrera eraman da, baina hori ari da gertatzen, ez? Orduan da, ematen du zientzia fikziozkoa dela, baina aldi berean denok ikusten dugu gure burua hor. Ez? Kapitulo atal bakoitzak islatzen du, zer gertaliteke, gizarte turbokapitalista honek kolapsatzen badu. Eta ja toki batzutan kolapsatu da. Orduan, eta formalki ere da oso esperientzia bada, osea, asko gomendatu dut nik. Nik filminean ikusi, no? Ah, bai? Bai. Nik ere bai uste. Baina Canal Plus frantsesean ere zeon hori haiek originala, produzitu zute, hori da, haiek ekoitzi zuten. Eta euskarazko bat horrelakoa ere, zan txarra izango, ez? Izango bagengo. Zan, euskaraz asko dago egiteko, asko. Egin direnetatik zein izan dira gehien gustatu zaizkizunak euskarazkoak? Nahi gustatu zaizkit, ez dakit, apur bat muturrera eramaten dutenak errealitatea, adibidez Brinkola, gustatu zitzaidan pila bat, da oso... Sierra Altuna eta Telmajarena. Bai, eta da oso brutala, da oso... Ez dakit, bai, hori asko gustatu zitzaidan. Ez berdina da, ze beste guztik, bai, gero egin dira ondarragoak, oso ondo zegoen, baina aldi berean egiten zitzaidan oso, ez dakit, ikusita baldin maneukan merzela, ez. Ulertzen diazu oso faktura honekoa da, baina, ez dakit, horren beste telesail daude, ez baduzu ahots propiorik, ez da gelditzen, nahi iruditzen zait, ez da gelditzen, narrazioa nahi itzait geratzen. Eta hori beharrezkoa ikusten dut, ez soilik telesailetan, literaturan ere bai, ikusten dut hori beharrezkoa. Zineman, zezu zinema zalea zara. Zu nola daramazu hori, gaina, ez? Kontsumoa nola betere denbora ere mugatua dugu, orduan boladak izate dituzu zinema gehiago ikusten, telesail gehiago irakurtzen gehiago, nola izaten duzu hori? Azken aldian telesail oso gutxi ikusten ditut, oso gutxi. Oso gutxi, zinema gehiago ikusten dut azken aldian. Eta gaina, gehien bat, orain irakurtzet pila bat, beti irakur izan dut asko, osea, normala denez, ez? Baina nola daramat hori ezin da dena, ezin da.
ezin da, orduan, guain hobesten dut zinema. Telesailen aurretik, baina noski, baita ere badaukago guai ikusteko adolescentz. Ez dakit, gauza batzuk... Egon dira beste telesail batzuk agian gustatu zaizkizunak, ez dakit Britaniarren bat... Bai, hori da. Bai, osea, gustatu zaizkidan asko daude, baina... Bai, baina ez dakit, abiaz gidoi berezia duen telesail Britaniarren bat, dialogoak ere osonak izaten dituzte. Bai, eta gero telesail Britaniarrek normalen daukate, humorezkoak dianak behintzat, humore oso basatia, eta hori gustatu egite zait, ez daukate mugarik. Eta ez dia mozten, eta hori oso ondo dago. Orduan, adibidez, azkeneko telesain Britaniarra ikusi nuna, eta asko gustatu zitzaidana, eta ez da humorezkoa, Micaela Coleren I May Destroy You. Eta hori oso, horrek bai duela ahots propioa, nortasuna goiti bera, mantentzen du, mantentzen gaitu gure harreta, ez, heltzen digu hasieratik eta ez gaitu uzten, ez. Eta aktore protagonista ere zuen dago, Aktore protagonista, eta gero baita ere normalean ikusentzunezkoetan islatzen ez den mundu bat islatzen du. Hori oso importantea iruditzen zait ere, ia beti ikusten ditugu telesailetan mundu betikoak, esan nahi dut, familia zuriak, bikote heterosexual normatiboak, normalean esatet, ez dakit. Orduan, hor I May Destroy You... Bai. Eta gaur egungo gizartea zari da. Bai, noski. Oso gaur egungo gai bat jorratzen du. Bat baino gehiago, baina... Bat baino gehiago. Bai. Eta zuri idazle bezala, ze historio gustatuko litzaizke kontatzea telesail? Jo, asko, ez dakit. Adibidez, ez dakit. Gaur egun gazte pila batek, ezin duten master bat egin, 2000 gauza egin behar dituzte lan bat lortzeko, alokairua ordaintzeko, hoi dena, hor dago, esploratzeko mundu oso bat. Bai. Mota askotako gazteak dauzkagu gaur egun hemen Euskal Herrian. Haien historioak ere kontatu behar ditugu, haienak diala gureak, esan nahi dut, gazte edo zar, baina gure gaur egungo realitatea da. Iruditzen zait hor badagoela jorratzeko esparru oso zabal bat. Ze gero, gainera gazte horiei ere ikusentzunezkoetan iristen zaien produktua pixkat esan dezuna, ez? Netflixen eta horrela hor algoritmoa, kontu guzti hori, zuk esan dezun, klixe horiek gidoiaren errepikapen aspergarri hori, zuk guzti hori horren inguruko ikuspegi kritikoa badaukazu, ez da? Bai, azkenean, deigarria da, esan nahi dut, streaming plataformak lau mega-enpresaren eskutan dago guk ikusten duguna. Orduan, hori oso deigarria da, esan nahi dut hori, ikuspegi kritiko bat eduki behar dugu, ze fikzio mota irensten ari garen, ze iristen zaigun, lau enpresa erraldoien esku dago dena. Eta horrek, adibidez hemen, guri dagokigunez, ETBek horren aurrean egin zezakeen sekulako, bere bidea egin beharko luke, eta aukera izugarria daukagu hori horren aurrean beste gure mundua planteatzeko, audiovisualki, kontatzeko, ez? Eta niri hori bai iruditzen zait kezkagarria, esan nahi dut, oso ondo, streaming plataforma dauzkago ezakizen bat telebisail, baina, dia lau enpresa, eta nongoak dia lau enpresak, eta zer erabakitzen dute, eta haiek produzitzen dutenaz, nori ematen diote diru hori. Zergatik dago I May Destroy You bat, eta beste guztia da, ez dut esaten zaborra denik dena, nik hori ez dut esaten. Baina molde berekoak dira asko, gehienak, ez dut esaten dena, noski. Baina ez da kasualitatea, eta aigea esaten I May Destroy You esaten dut, da inglesa, da BBC-ek produzitutako telesail bat, baina, ostras, pentsatzen hori gertatzen bada Inglaterran, gu? Ez? Bai, Adolescence ikusi aldezu? Ez, guainik ez, ikusko dut. Aste honetan aipatu dute batzuk, Adolescence, baina, boladan dagoen telesaila da, 11 egunetan
66 milioi ikustaldi baino gehiago izan ditu, pentsa. Bai. Eta etorriko dira gehiago, euskeraz ere aurten desagertuta eta zeruagoak, hondarragoak jarraipena iritsiko da, baina, bueno, zuri aukera emango balizute telesail bat idazteko, oain euskeraz idatzeko zenuke? Bai, nik nahi dudana idatzeko banu, bai. Eta enkargu bat, ja, pentsatuko nuke, enkargu bat, esan nahi du, enkargu bat da, beste norbaiten ideia bat, eta segun ze askatasuna ematen dizuten hori idazteko, bai. Eta nire ideia bada, zer esanik ez, bai, ez? Eta askatasuna ematen badizute ideia hori garatzeko, noski. Bestela ez, esan nahi dut. Ja, orain, gauza, ez da gauza bera, hasten ari zaren, edozein gauza jaten, edozein gauza egiteko prest zaudela jateko edo, baina orain, ez nuke edozer gauza egingo. Horretarako nahiago den nire liburuak idatzi eta guain novela bat idazten nahi naiz eta oso pozik nago. Ondo, ez? Novela berria. Claro. Eta ikusle bezala ere, edozer gauzarekin ikusle bezala ere ez da konformatzen. Horregatik. Iruditzen zait egin behar dela eta gero ere pentsatu behar dugu zer nahi dugun, nola nahi dugun bizi, ez? Esan nahi dut, ondo dago telesailen kontsumoa, hain nahi zago izaten crossover, telesailen kulturari dedikatutako jaialdi batean, baina igual hemen esan behar da, ez? Bai, zergatik ez? Zergatik ez. Pentsatu behar dugu ere, ez? Ez dakit, telesailen kontsumismoa da, azkenen kontsumismo bat da. Ordu nik, nahi narrazio gintza, bai egile naizen aldetik eta bai jasotzaile naizen aldetik, ez? Narrazioen jasotzaile naizen aldetik, edo irakurle edo ikusle naizen aldetik, gustatzen zait, narrazioa niretzat da esperientzia bat. Bira, esperientzia kristona ere, bizi izan genuen asteartean, eta Bakalerako zineman Twin Peaksen atal pilotua ikusten. Badala, mentiren zine, zea musika, areto ilun batean dena beteta, hori ederra izan zen. Twin Peaks zerbait baldin bada, da justo telesailen kulturari buelta ez, 2000 buelta eman dizkion telesail bat da, ez? Twin Peaks, ez? Harago eraman duena telesailen, bai, telesailetan sakondu eta telesailen nortasuna ez dakit noaino areagotu duen zerbait da, ez? Zerbait, ez da produktua, zer da Twin Peaks? Bai, gainera bi denboraldi eta handik 25 urtera ere hirugarren egitea, ez? Bai. Ez, orduan horri esker ere bada hor arte bat, ez? Bai, David Lynch hilda, zoritxarrez hortan. Bai, bere, nola da, esan nahi, telesail hortaz hitz egiten hasten bagea, ez? Egur puska zuen emakume hori nola azaltzen zan, ez? Bai. Esan nahi, ez planteatzen zen duen ideia hori ETV-en edo Espainiako telebista kate baten Twin Peaks egintzen garaian, hori planteatu izan bazen, izango zizuten, izango lizukete. A ber. Eta Telecincoen ematen zuten Twin Peaks, eh? Eta Telecincoen ematen zuten. Bai. Bai, baina ez zan Telecincoko produkzio bat. Ez. Kanpotik zetorren eta ja bazeukan bere estatu batuetan arrakasta izan zuen. Bazeukan berme hori horregatik erosi zuten. Bai, noski. Bueno, Jurre, joan behar dugu bukatzen, denbora agortzen nahi zaigu, plazer bat izan da, zure novela berri hori ea noiz argitaratzen den, irakurtzeko aukera daukagun, eta entzuten baldin badu norbaitek ere hemen Euskal Herriko plataforman bateko aipatu duzu prest egongo zinatekela zure telesail propio hori berri bat idazteko, hurrengo batean ere hitz egingo dugu, zure kulturzaletasunez, mila esker, etortzeagatik ikusle gonbidatura, crossoverera. Plazer bat, Urtzi, eskerrik asko zuei. Hurrengora arte, esan bezala, hemen Santa Teresa komentuan, 5. egunean gaude, gero beste solasaldi bat izango da, eta bihar amaituko da crossover jaialdia azkeneko egunarekin. Mila esker guztioi eta hurrengora arte.